neunaz. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Gure herriko Frantziskak erropak errekan garbitzen zituen. Eta uda aprobetxatzen zuen erropak garbitu ondoren zelaian zabal-zabal usteko. Eta gau osoa uzten zituen erropak bertan. Esaten zuelako gauaren ihintzak erropak zuritu egiten zituela. Eta egun hartan ere halaxe egin zuen. Erropa garbitu eta zelaian zabaldu zituen eta gau osoa bertan utzi zituen. Baina hurrengo egunean erropen bila joan zenean, konturatu zen erropak falta zitzaizkiola. Eta hala bere senarrari deitu zion. Periko, etorri, gaur gabien zu geratuko zara erropak zainketan. Eta norbait gerturatzen bada kendu jozu erropak lapurketako gogue. Eta hala, Perikok, saski bat hartu eta gau osoa bertan erropa zaintzen pasatzeko beharrezko guztia sartu zuen. Ogi pusketa bat sartu zauen eta gazta pixka bat ere bai, zatua, nola ez? Eta urdai pusketa batzuk eta txorixo batzuk ere bai. Eta antxe joan zen, erropak zabalduta zeuden zelai hartara. Sua piztu eta antxe burduntziaren puntan urdaia sartu eta antxe hasi zen urdaia sutan erretzen. Eta hala zegoela bapatian, entzun zauen norbait gerturatzen ari zala. Eta klisketa baten begiratu, eta ikusi zauen sorgin bat gerturatzen. Eta antxe gelditu zen arnasa ere hartu bari gure Periko, burduntzi eskuan eta urdaia zutan, antxe, kieto, arnas hartzeko bildurrez. Eta antxe ikusi zauen, nabaritzen zauen, sorgina bere ondora gerturatzen. Ximurra zan gure sorgin hau, begi bakarra zaukan kopetaren erdi-erdian, erropa zarpailak zituen eta hileak nahaztuta, eta bera ere burduntzia eskuan hartu eta Perikoren onduan eseri zan. Burduntzian zapo bat sartu puntan eta antxe jarri zan bera ere. Eta antxe zegoela Perikori begiratu eta esan zion, zuk koipetan post egiten badozu, nik ere koipetan post egingo dut. Eta Periko antxe, kieto, sorginari begiratzeko ere adorerik ez hauen bilatzen. Baina lako batean, konturatu zanean sorgina despistatu zala, Perikok burduntzi hartu eta zast! Sorginari begiaren erdi-erdian sartu zoton. Ai! Uluka, hasi zan sorgina, baina, eta holan eskuak mugitu barren, Periko nunbait aurkitzen zauen, ez zauen, Periko inun somatzen, eta nola dozu itzena, galdetzen zauen sorginak, baina Periko antxe, kieto, nola dozu itzena, galdetu zotzon berriro sorginak, eta orduan Periko agua zabaldu eta ni neunaz, neu, hori izena dara, neu, santos! Eta momentu hori aprobetxatu zauen Periko, ziztu bizian etxera itzultzeko. Eta antxe utzi zauen sorgina bakarrik burduntzi begiaren erdian, garrasika oiuka. Eta lakoak, anbesterinokoak izan ziren sorginak ateratako garrasiak eta uluak, Euskal Herriko bere lagun sorgin guztiak bertara agertu ziren. Baina, zer don? Nork indin hori? Neu izan da. Euk inon hori? Eta zertan atorba, omen danoi guztiei laguntza eskien. Eukin badon, konpondua urrengo baten be. Eta hori esan da, sorgin guztiak bueltan itzuli ziren beraien etxera. Sorgina bertan, utzita. Eta ordu hartatik aurrera gure herriko emakumiek, eta Frantziskak ere bai, lasai asko erropak errekan garbitu, eta antxe uzten dituzte zelaian, gau osoan. Inor gehiago ez talako itzuli gure herrira, erropa lapurrien.